familiak beste asko bezala ihes egin behar izan zuten herritik. Santanderrera joan ziren, handik itsasontziz Frantziara joateko asmoarekin. Aitona, Jesus, bere ama, Josefa Urrutia, emaztea, Vicenta Mandaluniz, gure amama zena, eta 5 seme-alaba. Izeba Juanita, gaur hemen, nire aitza, nire, Izeba Lutxi, Izeba Beatriz, eta Osaba Elias izan ziren Santanderrera joan zirenak. Santanderrera iristea baina, emakumeak eta haurrak bakarrik itsasontziratu ahal zirela esan zieten. Aitona, bertan geratu eta gainontzeko guztiak itsasontzira igo ziren.